hasteko behintzat, mila esker eta ongi etorri denoi ederrena pelotaleku honetara. Gaur, bildu gaituen arrazoia kirola euskeraz bizitzeko nahia da. Abian da Urretxu eta Zumarragan kirol mundua euskalduntzeko eragile mahaia eta gure erronka euskerak leku eta indar handigoa izan dezan da kirol eta jarduera fisikoaren esparruan. Jakin dezazuen taldea irekia da, guk beso zabalik hartuko zaituztegu zuetako norbaitek bertan parte hartu nahiko balu. Gaurkoa da ibilbidearen hasiera, gaurkoa da abia puntu, baina gaurkoa lehen urratsa soilik da. Gaur hemen abiatutako kirola euskeraz bizi ekimen honek bere aurrerako ibilbidean hausnarketa prozesu bat izango du gure herrietako kirol munduaren egoera aztertzeko. Horrez gain, ekitaldi ezberdinak antolatuko ditugu euskara eta kirol jarduerak sustatzeko, eta hirugarrena kirola euskeraz bizi mugimendua ezagutarazi eta hedatzeko lana izango da. Gaur hemen bildutako sare hau zabaldu eta adarkatzea. Beraz, Aritz Lasari emango diotitza eta berak irakurriko du gaur hemen bildu izanaren adierazpena. Euskaraz biziko den Urretxu Zumarragarekin egiten dugu amets. Oraindik, urrats asko egin behar ditugu egoera horretara iristeko. Gure herriei izena eta izana ematen dion hizkuntza bizi nahi dugu bizitzako alor guztietan, baita kirol munduan ere. Jarduera edo zaletasun horrek lotzen gaitu gaur hemen bildu garenok. Azken hamarkadetan lan handia eginda euskararen berreskurapenean. Asko izan dira euskarari etorkizun oparagoa eskaintzeko lanean jardun dutenak. Horiei guztiei zor diegu guk beste ahalegin bat egitea. Bide horretan, Urretxu Zumarragako kirolari, kirolzale eta kirol eragileok bat eginik urrats berriak eman nahi ditugu. Baita eskola kirolean, herriko kirol elkarteetan, aisialdiko kirol jardueretan eta nola ez, zerbitzu publikoetako kirol eskaintzetan ere bai. Etorkizun hurbilean aurrera pausoak egiteko aukera dugula sinesten dugu. Elkarrekin lortuko dugu Urretxu eta Zumarragan kirola euskaraz bizitzea. Helmuga gure esku dago. Nik nire kirol jarduera euskaraz egin eta bizitzeko asmo eta gogoa berresten ditut. Deno gara irabazle. Sinadura bilketa edo atxikimenduak emateko aukera ere badaukazue hemen jarri ditugun mahaietan, eta atxikimendu horiek edatu eta jende gehiagori atxikimendu hori emateko aukera ere luzatuko diogu. Beraz, zuek saiatu gonbidapenak luzatzen, eskua luzatzen, zuen kidei, zuen inguruan kirol jarduera euskeraz burutu nahi duten hoiei zenbat eta gehiago izan orduan eta indartsuago bilakatuko baikara. Bai, ez da esamateka ditu. Bai.